Lekitxoko Santo Tomas azokan postua jartzeko deialdia zabaldu da. Azaroaren 3 arte aurrekontuetako proposamenak eta iritziak aurkezteko aukera dago. Lekitxoren 686. urteurrena ospatzeko hainbat ekintza izango ditugu hurrengo egunotan. Lekitxo bizirik lasterketak herriko kaleak zeharkatuko ditu azaroaren batean. Bihartik aurrera aldaketa, hegoaldeko haize zakarra eta giro nahasia. Aurten bai, Santo Tomas azoka abenduaren 21 ospatuko da. Iaz bertan bera geratu ostean, aurten berriz berreskuratuko da azoka. Eskualdeko produktu edernak biltzen dira azokan, eta bertan egoten diren postu horiek aukeratzeko deialdia zabaldu da. Izen ematea, azaroaren 2tik 15 egin ahalko da, Lekitxoko udaleko bulego orokorretan, edo udala abildua lekitxo.eus helbidera idatziz. 25 postu egongo dira aurtengo azokan, eta inguruko nekazari eta abeltzainen hortuariak, esnekiak, edota txerrikiak erosi halko ditugu bertan, beste hainbat produkturen artean. Informazio guztia eta oinarriak lekitxo.eus orrialdean aurkitu halko dituzue. Lekitxoko udala 2022ko aurrekontuak prestatzen ari da, eta aurten ere herritarren iritziak eta proposamenak jasotzeko prozesua zabaldu du. Lekitxon erroldatuta eta adin nagusikoak diren guztiek haien ekarpena egin halko dute, etxetan jasoko duten orria bete eta udal eraikinetan aurkeztuz. Nahiago izanez gero, udala abildua lekitxo.eus helbidera idatziz ere egin daiteke. Proposamenak egiteko epea azaroaren 3 arte egongo da zabalik. Egin zure ekarpena. Lekitxok 686 urte beteko ditu azaroaren 3an, eta urteurrena ospatzeko hainbat ekintza antolatuko dira egunotan. Urriaren 30ean kulturarteko jardunaldi gastronomikoak antolatuko dira Abaroa jauregiko lorategian. Bertan, Euskal Herriko eta munduko hainbat herrialdetako sukaldaritza platerak aurkeztuko dituzte. Izena emateko azken eguna bihar izango da. Azaroaren 3an, hiribilduaren 686. urteurrena ospatuko da eguerdiko 12etan bolanderak bota eta angelusarekin. Azaroaren 5ean, Juan Manuel González Zenbellinen El Campillo, un enclave en la historia de Lekeitio hitzaldia izango dugu. Azaroaren 6an, goizean, Jose Maria Arriolak Izurdiak Las Gomas liburuaren aurkezpen egingo du, eta arratsaldean Manu Gartetxeak Nikolas Arteitaren inguruko hitzaldia eskainiko digu. Azaroaren batean Lekitxo bizirik lasterketa ospatuko dugu. 13. edizioa izango da urtengoa, eta Lekitxoko kaleak zeharkatuz hainbat ibilbide egongo dira adinaren arabera banatuta. Goizeko 11 aurrera, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzako umeentzako lasterketak antolatu dira, eta izen ematea egunean bertan doan egin ahalko da. Eta eguerdiko 12etan, 5 kilometro eta erdiko luzera izango duen nagusien lasterketa hasiko da. Izen ematea irekita dagoia da, 10 euroko prezioa du, eta herrikrosa.eus orrialdean egin dezakezue. Bestalde, Amandarri eta Lekitxoko udalaren eskutik, azaroaren 14an egingo den Behobia Donostia lasterketarako autobusa eskainiko da Lekitxon erroldatuentzat. Kiroldegiko bazkideek 3 euro bakarrik ordaindu beharko dituzte eta gainontzekoek 5 euro. Izen emateko azken eguna azaroaren 9 izango da. Animatu! Tenemos mucho que celebrar, que gracias a vosotros hoy somos finalistas del premio que da el gobierno regional a la excelencia empresarial. El buen patrón. Blanco, Espainiako probintzietako hiri batean balantza industrialak egiten dituen enpresa baten jabe karismatikoa, batzorde baten bizitaren zain dago. Batzorde horrek erabakiko du zein enpresari emango dion bikaintasunaren tokiko saria. Denak perfektu egon behar du bizitarako, baina badirudi dena konspiratzen ari zaiola. Erlojuaren kontra lan eginez, Blanco bere langileen arazoa konpontzen saiatuko da. Horretarako,
imagina dezaken lerro guztiak gurutzatuko ditu ustekabeko ondorio segida bat sortuz. Excelencia. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Eguraldia. Gaur hegoaldeko haizea harro ibili da eta zeruan ostarteak izan ditugu. Temperatura igo egin da eta maximoak 24 gradura heldu dira. Bihar hodeiak nagusituko dira zeruan, egun osoan, eta euri pixka bat egingo du. Hegoaldeko haizea zakarra ibiliko da, baina eguerdi partean iparra sartuko da. Temperatura maximoak 20 gradu ingurukoak izango dira. Zapatuan berriro ere hodeiak nagusituko dira eta euri pixka bat egingo du. Goizean eta eguerdi inguruan ateri eutxiko dio, hegoaldeko haizea ibiliko da, eta arratsaldean mendebal ipar mendebaldera egingo du. Temperatura maximoak igo egingo dira. Domekan, zeruak guztiz estalita egongo da eta euri egingo du. Arratsaldean espero da euri gehien. Hegoaldeko haize zakarra ibiliko da, beraz goizaldeko temperaturak epelak izango dira eta maximoak aldiz 20 graduren muga gaindituko dute. Hurrengo astea giro nahasiarekin jarraituko dugu eta asteazkenean fronte batek giro hotza, euri zaparradak eta haize zakarra ekarriko digu. Goazen argazkiekin. Ilunabar eder hauek bidali dizkigu Ziprik. Beste hau, Abaden Moia erremoz beteta. Eta honekin bagoaz, gogoratu bihartik aurrera aldaketa datorrela eta giro nahasia izango dugula datozen egunetan. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.